Panderoa, alboka eta ahots berezi bat. Zeuk ere entzun duzu Maurizia, hemen bere inguruko 8 datu. Maurizia Aldeiturriaga panderojole eta abeslaria izan zen, 1904an Zeberion jaioa, bere abeskera indartsuak egin zuen ospetsu. 12 urterekin hasi zen plazaz plaza panderoa jotzen, 17 urterekin Benantzio Bernaola karakol trikitrilaria batu zitzaion, harekin ezkondu zen urte batzuk beranduago. Espainiako Gerra Zibilean Benantzio preso hartu eta jarduna eten zuten. Gerra ostean berrartu zuten Leon Bilbao albokariarekin. Benantzio gaixotzean Fasio Arandiak hartu zuen haren tokia. Ahots indartsua eta grabea zuen. Behetik kantatzen hasten bazen ere, oktaba bat igo eta abestiak goitik errematatzea zen bere ezaugarrietako bat. Hainbat abesti grabatu zituzten, bai herrikoiak zein beraienak. Alboka eta trikitixa bildumak hoietatik 32 biltzen ditu. Kortaturen Tolosako inauteriak abestiaren sarrera gisa Mauriziaren kopla bat erabili zuten. 1980ko hamarkadan hainbat punk talderen arreta deitu zuen. Jotzen ari zela, aupa Maurizia esan ohi zion bere buruari. Jotzen jarraitu zuen 1988an hil zen arte. Azken urteetan hainbat ekimen egin dira bere lana eta figura ezagutarazteko. Nor da Maurizia, ikuskizun pedagogikoa, edo Aire dokumentala kasu.